arraun txikila galdu du. Hori da. Eta orain bere arrauna atera eta Urko Redondon abilezia, ez? Berriro toletean sartu eta bere gora berekin, ezta? Oraintxe erakutsi digu zer gertatu den aurreko maniobra horretan. Erne ibili da Jose Luis Ergizia Baserri, gure aditua. Kaiku Hondarribiri 4 segundo, Orio 15 Urdaibai 18 eta Jose Luis Kortaren gizonak badoaz Asier Zurinaga begiratu ze aurkaria non diren eta argi dago Sestaokoek kolpea eman nahi dutela gaur hemen. Bai, beraiek horrelako estropadan zai egoten dira kupoak tartean dituztelako, ez? Eta nik uste dut talde gehientsuenak gaurko estropada hau marrastuta zeukatela egutegian, bakotxak bere barruko arauan arabera eta emaitza desberdinegatik baino denak azpimarratu hau, eta Kaikukoak dudari gabe zuten ligan zehar etekaen aukera ez dute kupoak tartetik dutelakoz, eta horrelako estrapada gutxi hauetan erakutsi nahi dute ze jende daukaten eta zer egiteko gai diran, ez? Eta helburuak hori, Hondarribiarrak ere etxean jokatzen ari direnez, lantxukun bat egiteko asmoak eta horrela denak beren helburuari heldu nahian. Espainiko txapelketarako txartela nahiko argi dira, Kaiku eta Hondarribi izango dira txartel horien jabeak. Orio 16 segundora da Urdaibai 20. Espainiko txapelketarako sailkatuak Astillero, Castro eta Pedreña orden honetan Kantabriako txapelketan. 3 ordezkari Kantabria Astillero egungo txapelduna delako eta aurten ere Kantabriako txapeldun. Galiziako ordezkariak 2 izango dira Tiran eta Meira eta Luanko Asturiarrena, eta urruti dira Bermeotarrak 21 segundora eta Bermeotarren presidentearekin dugu Zabalondo jaunarekin Juan Alegorburu. Bai, eta tristeantzean Josu, Iker Zabalak estropadazia horretik esan digu, eta zuk ere alaxe esan diguzu, hause da. Liga nola dagoen ikusita helburuetako bat, behingoz banderaren bat irabazten dugun, gaur ere ez. Ez, ikusten da gana oso txarto gabiltzez, eta izan bazatzen da, baina denpora pila guz galtzen, horren pozoki dugu, eta honen usenien haber beste bander batzuk etortzen diren, baina ez da posible. Zuentzat oso helburu garrantzitsua zen da, Euskadiko txapelketa, sentimentu sinisten duzuelako, hala zen, azken bi urtetako garailea, eta kontrakoa gertatu behar du, Ipurdiko handi hartu eta gaur ere etxera. Bai, lurra jota goaz, Entzan ni momentu ezkezakiz zer esan bez. Benetan, ez do pentsat horren denpora gaine galduko dunik, eta gize pasatzen, bueno, ez dago besterik. Borrokan behar da eta segi aurrera. Txarren hori da, ezta? Entrenatzaileak ondo gaude, baloreak ona dira, medikuek ere bai, baina gero burua. Guretara joan eta beste gauza bat gertatzen ari dela. Bai, medikoa dino fizikamente ondo dauzela, behar badan psikologikamente dauzela, ikututa, ez dakit, psikologa bate bat fitxebiko du, edo ez dakit ze pasatzen dan. Bakizu zer egin behar den Josu, altza burua? Bai, hori, esperantza badako altzateko guk eta eurek altzatzen dugu baino dago. Eskerrik asko. Hori. Egun gogorra, Bermeoko Arraun Elkarteko partaidentzat, 24 segundora dira laugarren txapelketa honetan, eta lan erditan Urdaibai eta Santutziren artean segundo bakarra. Lan erditan, bien artean segundo bat, eta hori ez da normala, ez da izan behar normala. Normala bada, gaur Santurtzik oso estropada ona egin duelako, eta Urdaibai ez da bilelako ongi, baina bi Arraun Elkarteen artean koska handiagoa izan behar da nahi eta nahi ez, eta hori gaur ez da gertatu lehen estropada erdian behintzat. Kaiku badoa, Kaiku Hondarribiri 10 segundo, luze honetan Brankaz Kaikutarrak ongi aritu dira lehenengo luzean, orain hirugarrengoan ere dotoreari dira, benetan maixutasunez ari dira Jose Luis Kortaren gizonak, eta orain barruan izango duten konfiantza, sentsazioa, garaipen goze hori gelditzea, iaia ezinezko izango da. Bai, lehen esan dugun bezala, oso aukera gutxi dira denboraldian zehar kuporik gabe arraun egiteko aukera hori, eta gaurkoa zenbat eta dudari gabe dagoeneko aurre hartu, eta bigarrenari orain momentu honetan Hondarribia 10-11 segundo ateratzeak, eta enbesteko abantaiak aurretik zure buru ikusteak, gaur Urdaibai egun txarra izan daiteken bezala Kaikuntzako egun onoitako bat, markatzeko moduko itako bat, ez? Halaxe da bai, oso ongi ari dira. Hor doaz 11 segundoko errentarekin hasi dute maniobra, 14:40 denbora Jose Luis Kortaren kuadrilarentzat. Zurinaga patroia maniobra amaitzen, Hondarribi orain tarte handia da ikaragarria. 10 segundo, zilarraren bila Hondarribia. Ez da txarra hori,
irabazte ezinezkoa gertatzen denean, bigarren postuak ere asko balio du. Hortxe da Orio, 22 segundora hirugarren, brontzearekin konformatu beharko dira gaur. Eta Urdaibai laugarren 27 segundora. Eta burruka dago, eta Kaikutarrentzat gaurkoa benetan egun garrantzitsua izan daiteke. Kaikuk ez du inoiz irabazi Euskadiko txapelketa ofiziala den eskerostik. Sustraiak erakundeak antolatutako garai hartan bai, baina federazioaren agindupean lehia ofiziala den eskerostik Kaikuk ez du inoiz irabazi hau. Pentsa ezazuen nolako balioa izango duen gaurko garaipenak Kaikutarrentzat. Trainerinetan kolpea eman zuten, Zierbenan eta nola ospatu zuten ura gainera. Gero, Bizkaiko traineru txapelketan ere garaipena Bermeoren aurretik, eta estropada horren ostean Fran Gonzálezek postua galdu zuen, Bermeoko zuzendaritzak karguz kanpo utzi zuen, eta hemen dira Kaikutarrak. 13 segundo Hondarribiri, hori 28ra, Urdaibai 30-era, behar bada brontzesko dominaren atzetik hor Leia Urdaibai eta Orioren artean. Eta garai hontan esan beharko dugu Jose Luis Korta gaurreko asteburuan esandakoa. Gordeta nuen bada espadan, baina sekreto bada eta orain plazaratuko dugu. Jose Luis Kortak azken estropadaren ostean remolke barruan zela etxera bidean agurtzera hurbilduta zera esan zidan. Gaur estropada kaskarra, baina gizon asko gorde ditut 8 zelintzian txapelketarako eta zer irabasteko asmorik baita esan zidan. Irabazten espadugu, frakaso. Horrela, Jose Luis Kortak hitz egiten duen bezala, eta begira, hortxe da, 13 segundoko errentarekin Kaiku Hondarribiren aurretik, aurrera Juan Alegorburu. Frantxis González Etxaberri berriro, berdea nagusi gaur hemen, baina zoritxarrez Kaikukoen berdea ez zuena. Bai, hoxe da, genekien Kaiku gaur aukera sola bere fitxaje guztia sartzeko, eta ez genekien, orain arte ez dugu ikusi San Miguel Ligan fitxaje horiekin, eta beldur horri nahiko konfirmatu egin da. Ilusio berezia, hemen izan da, etxean izan da, baina aurreneko kale honek mesede txikia gaur zuei. Bai, horixe da, ez badakigu jotzen duen aizeakin lehenengo kalea okerrena dela, hori gaur suertatu behar guri ere, eta ikusten dugu alegin handia egiten ari garela, nik uste dut estropada oso ona egiten ari garela, baina Kaikukin ezin. Bat dela eta bestea dela, bandera oso garesti daude. Espainiako txapelketarako selkatuko zarete ondo bidean, zuek bigarren geratuta joango zarete. Bai, gu konpromisoa daukagu, San Miguel Ligan edo ACT Ligan sailkatu eskero joateko, eta gu konpromisoa bete ingo du. Urrengoan beharko du, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Zintzo eta serio, Frantxis González 12 segundora, Kaikuk errenta du, bigarren estropada ona egiten, Hondarribia. Eta orain Urdaibai eta Orioren artean buruka handia brontzearen bila. Eta gu bagoaz Bizkaitarra ontzira. Hemen doaz Zurinaga eta bere mutila. ¡Aguanta! ¡Aguanta, proa! ¡Aguanta! ¡Oh! Pasar las manos, pasar las manos. Pasar las manos. Un minuto, chavales. Atrás. Hasta la última parada remando, ¡Elegante! ¡Elegante! ¡Ahí va, equipo! ¡Ahí va, sin prisa! Solo el último palmo apretamos. ¡Ay! Chavales! ¡Hogei paradas! 14 segundo Kaikuk Hondarribiri, 31 Urdaibai, hori 34. Momentu honetan Urdaibai, 3. tokian dator, brontzea Bermeoko entzat litzateke, orain arteko txapeldunentzat. Hemen dator Hondarribia, ama Guadalupeko hauntzira goazune batez. ¡Atento! Kaiku azken txampan, oso denbora ona markatuko dute. Bikaina estropada Kaikutarrena, mutila txalotzen ari da Zurinaga, bai! Txapeldun 19 eta 16, lau luze eta iruziago gatan 19-16 baserri denbora ederra da. Marka berria 19-21 marka apurtu dute, baserriren datua da. Dato zehatza eta bikaina adierazgarria, hemen orain Hondarribi. Bigarren Hondarribi, 17 segundora. Bada baitartea, 17 segundo amaieran. Hirugarren Bermeotarrak ongi orain luze honetan, amorru handiarekin bukatu dute. 29 segundora Urdaibai eta hemen dator Orio.
Oriotarrek 37 segundoko